Entzun ditugu alderdikide gobernukide duzun Gatzagaetxeberria sailburuaren datuak gaur. Eusko Jaurlaritzak eta zuk garapen ekonomikoaren arduratik datu horiei nolabait aurre egiteko ze eredu hautatu behar duzu, ze eredu jarriko duzu martxan? Bueno, ez da eredu berria, eta aurreko batean aipatzen genuen bezala, eredu ekonomikoa eta politika industriala ez da egun batetik bestera sortzen, eta herri honetan zerbait sostengarri izan da, hau da, urteetan zehar eraman dena. Beraz, orain egin behar duguna da jarraitu eredu horrekin, noski eguneratu, egokitu gauden egoerara, baino sostengarria izan behar du. Eta ez du bukatu behar krisia bukatzen delako, baizik eta baita ere mantendu behar da krisia bukatutakoan. Industriari sekula eman zaizkion diru laguntzarik handienak ematen diomen da momentu honetan Jaurlaritza. Hain zuzen ere, aipatu duzun helburu hori lortu ahal izateko? Bai, orain egin dauna nolabait da, esango genuke zerbait duala. Alde batetikan krisiari, orain daukagun krisiari aurregin behar diogun momentu honetan, baina baita ere epe luzeko politika egin behar da. Beraz, 2013an gertatzen zaiguna da, bi apostuak aldi berean daudela. Alde batetikan, adibidez daukau, zirkulanterako funtsa jarri duena martxan, horiek milioi asko dira, eta gero politika industrial orokorra esango genuke mantentzarena, garatzeko, bideratzeko dauden beste enpresak arazoetan daudenak eta bar, eta guzti hori batzen daunean, une honetan izugarrizko apostua dago, hori egia da. Gaur egun industriagintzak baditu erronka batzuk, bada nazioartekotzea. Nazioartekotzea hitz egiten dugunean sarritan badirudi hor aurkituko dugula arazo guztien konponbidea, baina nik uste dut hori oso sakon aztertu beharreko gauza bat dela, baldin eta benetan gero geure industria Euskal Herrian mantentzea lortuko badugu, ez? Bai, askotan gainean nik uste dut esaten duela nazioartetzea eta esportazioak nahasten ditugula. Gauza bada esportatzen hastea, eta hori Euskal Herrian aspaldi hasi ginen esportatzen. Gero beste gauza bada hurrengo urratsa ematea, eta nolabait da, agian beste enpresa batzukin martxan jartzea, beste enpresa batzuk beste herrialde batzutan garatzea, eta handikan haratago, nazioartetze hori eramaten da herrialde askotara, ezta? Hori kontutan izan behar dugu, hori prozesu bat dela, esan duzun bezala oso ondo esan duzu gainea badirudi nazioartetzean dagoela irten bidea gure arazoena. Egia da neurri batean, baina horre ere apostu estrategikoa behar da. Enpresa txiki batei esentzaio esan, beira, hemen bukatu zaizu merkatua eta hemendik aurra juntzaitek kanpoa, ze oso ondo pentsatu behar du, zer saldu behar duen, non saldu behar duen, norekin lagunduta, hau da, prozesu estrategiko horretan laguntza beharko du, eta hortan baita ere Jaurlaritza hor izango du. Eginez politikak nolabait bakoitzak behar ditun neurrira. Eta neurri desberdina ditugu eta politika desberdinak. Kartara esango genuke neurri batean. Bai, kartara agian pixka bat esageratua da, baina bai. Ez da berdina, enpresa txiki batek inoiz ez badu ezer ere egin kanpoan horrei laguntzea bere bidea bilatzen, edo esportatzen ari dan batei beste urrats bat ematea, edo multilokalizatuta esaten deuna, leku askotan, herrialde askotan dagoen enpresa batez laguntza mota eman diezaiukagu, ezta? Oso desberdina dira. Kontrakoak ere merezi du nolabaiteko azterketa, ezta? Batutan erakartzen ditugun eta ekarri nahi ditugun inbertsioak orokorrean begiratuta albiste ona izan daiteke, baina kontu izan beharko genuke gure industriarekiko zer nolako talka egiten duten, egingo badute talka, gertaliteke ez egitea badira hor, zuek adituek funts putreak edo deitzen diozuen horietakoak, ezta? Hori dute horreien deitzen diote mundu mailan, bai egia da. Baina horiek ez dira normalean inbertsio industrialak izaten. Baizik eta, enpresak ikusten dituzte interesgarriak izan daitezkenak, diru inbertsioak egiteko aukera dituzte, eta etortzen dira eta nolabait erosi egiten dituzte enpresak. Hori ez dugu nahi. Nahi ditugu funtsak guri lagunduko digutenak, gure enpresak lagunduko dituztenak, kanpora hartetzen, merkatuak zabaltzen, ze merkatu global batean gaude. Orduan, bai, funtsak bai, baina zertarako eta oso ondo bideratuta. Une honetan pentsatu behar da, Estatu Espainiarrean begiratzen gaituztela. Estatu Espainiarrean industria nahiko gaizki dago. Une honetan Euskadi da leku bat oraindikan zertxo baito hobeto dagoena, eta funtsak begiratzen dutenean, Euskadira begiratzen dute, esanez hor badago zerbait interesgarria, ezta? Orduan, kontu handi zibili behar dugu, ze batzutan komeni zaizkigu eta beste batzutan ezain beste. Beraz, igertzen da Euskal Autonomia Erkidegoan egotea estrategikoa dela enpresentzat, gaur oraindik.
Oraindik bai, baina baita ere ezin dugu ahaztu esan duena globalizatuta gaudela eta Estatu Espainiarrean zati bat bezala ikusten gaituztela, baina Europare ez dago askoz ere hobeto. Une honetan asko mantsotu da Europako hazkundea ere. Mundu mailan hazten ari dira herriak eta ekonomiak eta dirua badago, baina Europan gutxi. Europan gutxi, estatuan bat ere ez. Orduan, hor murgildu behar dugu eta pixko bat Ricardo komentatzen zuena gaur goizean horixe da. Nolabait horrek eragiten digu eta ikusi behar dugu zen motatako hazkundea egin genezaken eta ze bide egin genezaken baita ere mundu mailan. Europa aipatu didazu eta Espainia aipatu didazu eta biak ongi datozkit hain zuzen ere zuk egin zenitun adierazpen batzun arira otu zaizkidan hainbat kontu mai gainera ekartzeko. Esan zenuen momentu batean, ez genuela inbeste ibili behar begira zerk eta nork zuen krisi honetan ardura baizik eta elkar hartu behar genduela eta batu egin behar genuela krisi honetatik ateratzeko. Eta sortzen zaiten galdera da ean norekin, eta hain zuzen ere aipatu dituzunak aipatuta, ezta? Egun hauetan entzuten ari gera, bai troikaik, bai nazioarteko diru funtsak adibidez, onartu egin dutela Greziarekin hartutako neurriekin hanka sartu dutela. Eta Greziak gaur egun izan dituen murrizketen ostean ez duela enplegua sortzen, atzeraldian dagoela oraindik ere. Espainia ez dago egoera berdinean, abiapuntu ezberdina zen, baina sintomak gaurkoz igualak dira, hau da, ez da enplegua sortzen ari eta gainera ez da atzeralditik ateratzen. Orduan, norekin egin behar dugu, zuk proposatzen zen unura, norekin aurrera atera behar dugu, norekin da elkarlana krisitik ateratzeko? Lehen da bizi etxe barruan egin behar dugu. Eta orduan hor dauzkagu, mota desberdinetako egin beharreko lanak. Alde batetik noski instituzio desberdinak elkarrekin ari behar dugu. Ez duzen nahi guztiok beti gauza berdinak egiten, baina haman komunean jartzen eta krisialditikan ateratzeko bai. Hori falta zaizue? Etzerate egiten dari? Egiten ari gera, baina nik uste hori sakondu egin behar dela gehiago, eta hor lan bat egiteko dago. Alderdi politikoen artean noski egin beharra dago, eta ardurak danak hartu behar ditugu, bakoitzak bereak eta aurrera egin, eta eragile pribatuak ere bai. Eta pribatu eta publikoen arteko ere lan hori nolabait aurrera eman behar dugu. Zer ikusi dugu, bere garaian, Suedian, Finlandian, sartu zianean, krisian, etzan aurrelako sakona gainea, ertetzeko modu bakarra izan zen, utzi ditzagun norena da errua une honetan, gero bilatuko ditugu errudunak, baina orain atera behar dugu. Eta ateratzen geanean, ikusi zer egin dugu gaizki, zer egin dugu ondo, eta zer ikasi dugu guzti honetatikan. Eta une honetan ikuste dela garrantzitsua, danok elkarrekin atera gauden tokitikan, eta gero bilatuko ditugu, bilatu behar baldin badia arduradunak. Baina nahi etzai gehiagi gustatzen momentu batean arduren bila ibiltzea. Beti dago norbait gaizki egin duna, edo danok egin dugu zerbait gaizki. Baina une honetan garrantzitsuena da krisialditik irtetzea eta enplegua sortzea. Errudunen bila besterik gabe joateagatik baino nik galdera egin nahi nizuke, erruduna zer den edo nor den jakitea ateratzeko baliogarria izango bada. Nik uste dut, ja 6 urte da maizkigu egoera honetan. Beraz, atzera begiratzea, ez du pena gehiagirik merezi nire ustez. Une honetan esan behar dugu, zer egin behar dugu hemendikan ateratzeko, zer egin dezake Euskadik desberdin hemendikan ateratzeko. Orain arte, egin ditugu hainbat gauza, krisian, pixko bat beranduago sartu gea, gehiago kostatzen ari da, oraindikan enplegua, bai hemen ere jaisten ari da, baina oraindikan ere kopuru horietara ez geha iritsi, estatuko kopuruetara, baina ez du horrea begiratu behar. Europa mailan beste maila batean gaude, eta horrea begiratu behar dugu. Eta zer egin dezakegu desberdin zure ustez? Desberdin, une honetan da gure apostua mantentzea enpresen alde, industriaren alde eta enplegua sortzearen alde. Hor daukagu arazo bat baita ere entidade finantzioarekin, dirua ez dago gehiegi, beraz hor ere asmatu behar dugu nola, beste herriek asmatu dute beraz badaude esperientziak martxan jartzeko, eta aurrera egin gehiegi estatura begiratu gabe. Ze une honetan ikuste dut oraindik ere ari dirala pentsatzen hainbat gauza aipatzen dituzte, aurrean egindako gauzak bai sektore ekonomiko berdinekin aterako gehala. Eta nik uste dut sektore ekonomiko berdinetan oinarrituz, estatuan erabili dituzten politikekin ez gehala aterako. Industria da garrantzitsua eta herri aurreratuak ikusten nahi dira industrializazioa dela garrantzitsua mantentzeko nolabaiteko oreka gure gizartean. Ari gara nahikoa inbertitu behar den guztia inbertitzen ikerketan eta hezkuntzan.
zu unibertsitatetik zatoz, ongi ezagutzen duzun arlo bada, badakizu gainera ze garrantzia daukan, eta zuk badakit erabat konbentzituta zaudela horrekin, baina ari algera edo krisiak ere horten eragin du eta ez da nahikoa. Krisiak eragin du eta ezin dugu ez etzikan esan, eta posible balitz gehiago inbertitzea gehiago inbertitu beharko genuke. Baina aldi berean esango nuke egin behar dela askoz ere eraginkorragoak izan ditugun diruak eta ditugun inbertsioak erabiltzen. Eta hor erronka bat daukagu. Eragile guztiak daukagun diru hori askoz ere hobeto erabiltzen. Ze nolabait frogatu duguna da asko inbertitu dugu gure sistema nahiko ondo ikusia dago mundu mailan, egin dugun lanagatikan, da gaina oso sostengarria izan da hori ere urteetan zehar, nik uste dut badagoela akordio bat Euskadin horren alde, baina orain eraginkortasun horretan sakondu behar dugu. Eta hori demostratuta dago zerbait gehiago egin behar dagula. Krisi garai honetan, dudarik ez dela badira bi eragile nagusi, zuk aipatzen duzun arloan eta zuk burutzen duzun arlo horretan, eta dira enpresariak alde batetik eta langileak beste alde batetik, eta olakoetan sarri gertatzen den bezala, garazkatsuak ari dira bizitzen batzuk eta besteak. Aurreko huelga orokorraren ostean zuk adierazpen batzuk egin zenitun esanaz, bai enpresek eta bai sindikatuek ere beste aro batean sartu beharra daukatela, eraginkorragoak izango badira batzuk eta bestek egiten dituztenak. Nun ikusten dituzu momentu honetan ardura handiagoak? Ez nintuzke jarri nahi ez batean da ez bestean. Nik uste dut une honetan gaudela hori oso garai korapilotsuan eta gaude batzuk besteen kontra. Eta ez dago modurikan erdibiderik bilatzeko. Orduan, beste urrats bat eman behar da eta nolabait salto bat eman behar da. Agian gaude eredu zahar batean, zahar kitu batean hor bueltaka, eta ez dugu irtenbidere bilatzen. Eta nolabait pasa behar dugu beste eredu batera. Beste eredu batera, non askoz ere parte hartze zuzenagoa duten, bai enpresak askoz ere gardenagoak izaten, askoz ere informazio gehiago ematen, eta langileen altetikan ere parte hartze askoz ere aktiboagoa egiten. Eta nik uste alderdi horretatikan zerbait gehiago egin genezakela eta bilatu irtenbidea. Eta ez dut esan nahi sindikatuak ez dutela bere lan egin behar, ze lana egin behar dute, orain arte oso ondo funtzionatu dute, eta langileen eskubideak bermatzen eta bar, baina beste nolabaiteko erlazio bat bilatu beharra dago. Eredu batzuk martxan jarri dira? Bai. Eta zer nolako ereduak dira biek, zer nolako elkartrukea dago enpresa eta sindikatuen artean? Nik uste badagola enpresa eta sindikatuen artean beti soldatak eta orduak jartzen ditugu mahai gainean. Edo hori ikusten da batez ere, ezta? Formakuntza ez dugu jartzen, alde batetik bestera pasatzeko gaitasuna, zer gertatzen da horrelako garai latz batean, instituzioek badute zer egina, nola, guzti hori bermatuko duen sistema bat jarri beharra dago martxan. Eta askotan baita ere, esan dugu funts putroiek etorri daitezke, zergatik ez langileak parte hartu. Eta ez dut esaten kooperatiba moduko enpresa bat, baizik eta orain ezagutzen dituguna, baina askoz ere parte hartzaileagoak. Guztet hor badaudela esperientzia oso puntualak agian, baina lurralde guztietan ondo funtzionatu dutenak. Eta ikusi bakoitzetik zer dagoen ona, honetikan ikasi eta martxan jarri askoz ere egoera orokorrago batean. Esan duzu ez duela kooperatiba zertan izan behar, baina eredu hortatik zer ikasi ere izan daiteke, ondo errotua dagote Euskal Herrian, ez? Baina askotan kooperatiba esaten zu hori mugimendu bada, beste zerbait ere badago. Nik uste guztietatik zerbait ikasi daitekela eta nolabait aurrera irtetzeko moduan jarri. Datorren uztailaren 7an Espainiako lan erreformaren legearen arabera konbenio kolektiboak amaitu egingo dira eta adostasuna lortu ez dutenak hortik kanpora geratuko dira Espainiako legearen baitan. Nola ikusten duzu horren araberako egoera? Ez dut oso ondo ulertzen zergatikan gauden gatazka horretan sartuta, ezta? Ze gutxienez lortu beharko genuke epe bat, urtebeteko epe bat edo urteterdikoa, ea lortzen dugun gure lurralde bakoitzeko hitzarmen bat lotzea, ze azken finean guztiontzako da txarra. Ez langileentzako bakarrikan, enpresentzako eta lehiakortasunerako azkenean goaz guztio galtzera. Hori hobea alda. Guztio galtzea momentu batean bakoitza beretik negoziaketa batean gertatzen denean, bakoitza beretik zerbait utzi behar du, ezta? Nik uste dut hor nolabaiteko reflexio bat egin behar dela. Guztio galtzen baldin badeu, herri oso ateratzen da galtzen.